Bueno, a ver, es el original. Gernikako arbola, gerra modernoaren landa azterketa bada, liburuaren euskarazko edizioagaz beste pauso bat ematen dugu gure memoria historikoa. Alpen hori tresna eraginkorra izan zen diktaduraren guzurren aurka egiteko, aukera izango dabe eta gainera euskaraz. Eta ongi etorria bukatzeko, eskerrak ematen hasi behar dut, lehenengo eta behin, eta gogo honez gainera liburu honen edizio berri hau egitea posible egin duten guztiei. Lehenengo eta behin, Estirren familiari eskubideak doan lagadizkigulako edizio lan hau egiteko. Eskerrak eman nahi dizkiet baita ere, hitzaurrea egin duten kazetari biei, Nikolas Rankini eta Mikel Aierzarani. Biek izan dute, hasieratik gogo betetasun osoa eta eskaini digute laguntza guztia lan hau egiteko. Eta eskerrak nola ez gure gaurko anfitrioiei, Ana Otadui, Batzar Nagusietako presidenteari eta Jose Mari Gorroño, Gernikako alkateari, etxe honetan eta herri honetan hartu gaituztelako. Eta hau ez da inon agertuko, baina bai aprobetxan nahi dut, eskertu nahi dut gure lankide bat, Imanol Lagote, ze azkenean beti izaten da, obra hauetan txingurri lana egiten duen norbait, eta orain honetan Imanoli tokatu zaio, eta eskerrik asko Imanol. Euskaldunon bibliografian garrantzi berezia duen liburu bat aurkeztuko dugu gaur, euskarazko bertsioan. The Tree of Guernica, zuen izena liburuak bere jatorrizko bertsioan, eta jakina den bezala George Stier kazetari eta idazleak idatzi zuen. Gaur baino lehenago, liburu horren kapituloren bat argitaratu da euskeraz, baina inoiz ez da aukerarik izan gure hizkuntzan lana bere osotasunean eta konsultatzeko aukerarik izan. Beraz, The Tree of Guernica, el árbol de Guernica, hemendik aurrera Gernikako arbola ere izango da. Eta, zehatzago esan da, Gernikako arbola, gerra modernoaren landa azterketa bat, horrela zuelako jatorrizko izena. Uste dugu gure hizkuntzak bazuela zor hori Gernikarekin, bazuela zor hori idazlearekin eta jakina gure gizartearekin. Eta 82 urte beranduago datorren arren, uste dugu egoki izan dela lan honi ekitea. Kasu honetan, lana itzulpen lan bada eta jatorrizko ediziotik eginda, inglesezko ediziotik. Eta Koro Navarro itzultzailearen esku utzi genuen itzulpen lan hau. Koro Navarro ezaguna da itzultzaileen artean, eta besteak beste 2003an Euskadi Literatura Saria jaso zuen itzulpen arloan. Jatorrizko testua errespetatu da, lortu da jatorrizko liburuan agertu ziren irudiak berreskuratzea, eta benetan liburua ikusterakoan konturatuko zarete irudi horietako asko benetan ikusgarriak direla. Liburuak garrantzia izan zuen bere momentuan, eta uste dugu oraindik ere importantea dela. Eta lagun edizio berri honek lagunduko digu importantzia hori ikusten, eta gure herriaren memoria historikoaren berreskurapenean beste pauso txiki bat ematen. Estamos ante una obra que es referencial en la bibliografía vasca y que a partir de ahora lo va a ser más por esta versión en euskera. Y es también una obra importante para nuestra historiografía porque tuvo una gran trascendencia lo que desveló ante el mundo. Stier hizo una aportación importante desde el punto de vista de la transmisión de lo que estaba acaeciendo en la Guerra Civil en Euskadi.
y además lo hizo mostrando un compromiso admirable tanto con los derechos humanos y la democracia como contra los fake news, que tan de moda están ahora, pero que también existían entonces. Esta edición en euskera, por tanto, contribuye a recuperar esa parte de la verdad democrática que en algunos momentos se quiso negar a este país. Uste dugu gaurko ekitaldi honek omenaldi ere izan behar duela George Stirentzat. Eta aprobetxaten nahi dugu nabarmentzeko bere konpromisoa kazetari eta demokrata bezala. Fronteko lehen lerrotik idatzi zuen lana, eta informazioa zuzenean jaso zuen, ez bitartekoen bitartez. Liburu garrantzitsua da beraz ezagutza historikoaren ikuspegitik, baina baita ere, eta hau lehen Nicholas Rankinek komentatzen zuen, eta agian berak esango du, me comentabas antes Rankin, que es más que una crónica histórica, que tiene un valor literario en su expresión y en la forma en la que aborda el asunto. Ikuspegi horretatik ere beraz iruditu zaigu ekarpen garrantzitsua dela. Zer azpimarratu Stirren jokaeraz? Lehenengo bere jarrera demokratikoa, diktaduraren kontrakoa eta kazetaritzatik egindakoa. Bigarrenik, bere konpromisoa fake newsen kontra. Beste batzuek Euskal Gudarosteari leporatu nahi izan zioten, eta Errepublikako armadari hemen gertatutakoa. Berak adierazi zion munduari etzera horrela. Lehenengo, The Times eta The New York Times egunkarietan iragarritako edo argitaratutako kroniken bitartez, eta gero liburu honen bitartez. Eta azkenik, eta aurrekoarekin lotuta, bere kazetaritza lana denuntzia lan bat ere izan zen. Momentu hortan bazegoen parte ez hartzeko batzorde bat, Europako potentzia nagusiek osatzen zutena, eta haien hipokresia salatu zuen Stirrek, Italiarrak eta Alemaniarrak hemen zuzenean parte hartu zuten bitartean, beste batzuek parte hartzeari uko egin ziotelako. Stirr, por tanto, demostró un encomiable compromiso con la verdad, con los derechos humanos y con la democracia. Y lo hizo como periodista, cosa que no le evitó o no le impidió mostrarse también como ciudadano comprometido. Y lo hizo a pesar de las consecuencias personales o profesionales que ese compromiso pudieran tener para él. Y teniendo en cuenta que estamos hablando también de memoria democrática, creo que habría que destacar la importancia que la aportación de Stirr tuvo también para subrayar el compromiso de las instituciones de nuestro país con la democracia. Este compromiso lo subraya Stirr cuando nos cuenta hasta qué punto el lehendakari Aguirre se involucró en la dirección de Eusko Gudarostea, el ejército vasco. Lo hace Stirr cuando habla del papel de la Ertzaintza en el mantenimiento del orden público durante aquel tiempo de guerra civil. Y lo hace también cuando habla del compromiso del gobierno vasco con el futuro del país. Por ejemplo, cuando renunció a destruir las instalaciones industriales que había en las márgenes de la ría tras la caída de Bilbao. Beraz, ekarpen azpimarragarria egiten digu eta laguntzen digu gure memoria berreskuratzen. Lan berri hau liburu dendatan salgai egongo da aurki eta eliburutegia liburu digitalean konsulta daiteke jadanik. Edizio berri hau borobiltzeko, esan dizuedan bezala, bilankidetza berezi izan ditugu eta biak jasota daude liburuaren sarreran hitzaurre modura. Hitzaurre hauean egileak Mikel Aiestaran eta Nicholas Rankin kazetariak dira eta iruditu zitzaigun aurkezpen hau egiteko beraien testigantza garrantzitsua zela. Beraz, beraiei emango diegu hitza. Nicholas?